Hau ekipo. Bueno, gaurko saioan, zentroko gare korian. Vale? Eta bizkarrezurran, elongazioan, bizkarrezurra zuzentzen, vale? Ados? Bueno, hasiko gare. Hortarako, lehenengo posizioa. Goratzen duzuenez, sentsazioak koloniatik tiratzen duzkuela eta bizkarra zuzen, bai? Eskuak laguntzeko dauko. Eta arnasketai garrantzia. Hartu arnasa eta botatzerakoan, vale? Pajita bat izango aukikoan bezala, zilborra bizkarren zuerenuntz. Lehenengo ariketa. Ariketa honetan, vale? Mantendu gutxi gora bera 4 arnasketa. Ados? Hostien, rola ingo, bai? Masajiakin. Hau da, arnastu eta utzi lortzen atzera eta huetatu, eta mantendu airien. Eta ukonduak mantenduko txu hau belaunan altueran. Zorbaldare bai, alegin relajetan. Eta berriz be, hartu arnasa, botatzian zilborra bizkarre zureruntz eta utzi erortzen. Beste behin. Ariketa hau, errepikatu, beste 4 aldiz gutxienez, bai? Gutxi gora bera, 4 gutxienez, 10 gehienez. Jarraitzen dugu, hurrengo ariketaz. Kasu honetan, belaunak luze, kore lana mantentzen dugu, bale? Elongazioa, bizkarrezurra zuzen, hartu arnasa, botatzerakoan estutu zilborra bizkarrezurreruntz, bale? Eta kasu honetan eskuek aldu jarri hemen atzien, laguntzeko, bale? Eta hurrengoa ingo. Hartuko arnasa eta botatzean altzo bizkatxo bat, bale, orpua. Noraino? Ba, oinaren puntaraino. Vale? Horrela, beste 10 errepikapen. Ados? Hanka bakoitzeko 5, eta maila ona ukitzen bago, 10 eta 10. Atzeena, berriro, posizioa mantenduz, bizkarra zuzen ukina, itxen dugu beste 4 roll, masaje, ados, eta hostien errepikatzen dugu aurreko ariketa,